Ibaitik itsasora Palestina Libre jardunaldia antolatu dute Makean eta jendetza bildu da. Zuzeneko lekukotasunak entzuteko parada Palestinarren eskutik eta hitzaldiez gain tailerrak, merkatua eta kontzertuak ere izan dira. Arratsaldeon ikusentzuleok hainbat palestinarrera hots entzunen dugu gaurko saioan eta bestalde Bidasoa zeharkatu nahian hildako migrantei omenaldia egin diete hainbat fede erlijiosoetako eragilek Irun eta Hendai arteko Santiago Zubi ondoan dagoen oroitgarrian eta ibilbide seguruak eta harrera duina aldarrikatu dituzte eta amaitzeko Baionako sinagogara ere joanen gara. Asteragoaz! Bidasoa zeharkatu nahian hildako migranteen omenez, hainbat sinesmen eta fede erlijiosoetako eragilek omenaldia antolatu dute Irunen, Santiago Zubiaren ondoan, korapilatuz kolektiboak deituta. Hainbat migratzailek hartu dute parte baita Fibasko Euskal Herriko Islamiar Federakundeak ere. Hiru kultura gaude hemen, bata musulmanak etorriak, bestea esinizdunak eta kristauak. Eta beraiek eman dute nola bizi duten heriotza eta nola bizi duten geroko bizitza. Oso latza da entzutea ez jendea hil dela lur batetik beste lur batera pasa alizateko, orduan oso latza da. Lehenengoz 9 persona hil direnak hemen, ibai hau gurutzatu nahian, lehenengoz beraiei. Eta gero beste ia 58.000 2014tik gelditu direla bidean. Itota, ez da. Hemen omentzen ditugunak. Baina zenbakiak baino gehiago direla nabarmendu dute. Bideak berak min asko eragiten duela gogorarazi dute, egoera psikologiko oso txarrean iristen dira asko. Batzuk naiz eta ailegatu bere egoera psikologikoa galdu dute. Osea, min asko pasatu behar izan dute bidean, ez dira egoera honetaz ailegatu. Muga ikus ezinek ere mina egiten dute gizarte diskriminazioak, etxe bizitza eta lan duina izateko zailtasunak edota gizarteratzeko oztopoak. Eta hildo horretan laguntza ematearen garrantzia nabarmendu dute. Askotan gertatzen zaiena inorekin konpartitu edota hitz egiteko aukerarik ere ez baitute. Horregatik isiltasun konplizearekin amaitzeko deia egin dute omenaldian eta ibilbide seguruak eta harrera duina aldarrikatu dituzte. Orain bidean doazeneri luza zaiegun eskua, luza zaiegun eskua. Baionaldeko hautetsi nagusiak Frantziako errabino handiarekin batera Baionako sinagogan igandeuntan. Liberazioko lagunak izeneko argazki erakusketa inauguratu dute, baita arkusaindu berritua. Monumentu historiko gisa izendatua, erabat eraberritu dute, izan ere, gaur egungo eraikina San Espiritu auzokoa 1827koa da. 17. mendeko aurreko eraikina ordezkatu zuen iraultzan desegin zutena. Hala ere, eraikin zaharraren arkusaindua kontserbatzen du, eta orain, erabat zahar berritu dute. Mundua Makean asteburuntan, Ibaitik itsasora Palestina Libre lelopean, Ipar Euskal Herriko Palestinaren aldeko kolektiboen sareak antolatutako egitasmoan. Horretarako Palestinako gatazkalen pertsonan bizi dutenak ekarri eta entzunarazi dituzte. Gaiaz hitz egitea eta hor diren hitzlariek ere hori azpimarratu dute ze importantea den. Gertatzen dena kolonizazio hori, genozidio hori ulertzeko eta dituen giltza guztiak pixkat eskutan hartzeko edo behintzat batzuk eta hobeto ulertzeko eta hobeto kokatzeko hori denboran zehar ere, zelako Deus urriaren 7 hasi. Eta gero beste helburua zen elkartasuna erakustea. Minetik, barrutik hitz egin dute besteak beste, orain Pauen bizi eta frantses nazionalitatea lortu duen maiz kasi erbesteatu palestinarrak.
Nire herria suntsitua izaten ari da nazioarteko konplizitateari esker, traizioagatik, egungo erokeria hau gelditu ez zuen munduaren porrotarengatik. Israel genozida eta okupatzailea gogor salatu dute eta eragiten ari diren mina deskribatzeko hitzik existitzen ez dela nabarmendu dute hitzaldian. Urgence Palestine Parisko taldeko bozera maila ere izan da hitzaldian. Gazan gertatzen dena kondenatzea ez dela antisemita izatea defendatuz besteak beste, ideia hau nabarmendu nahi izan dute jardunaldietan. Gatazka hori lehen pertsonan edo lehen pertsonatik bizi dutenen ahotik. Eta horregaitik ekarri ditugu be palestinarrak. Horregatik ere ekarri dugu Geraldi Nonberg, dela judua baina antisionista. Hori ere importantea da, zeren hitzaldian ejan daukute, baina egia da, hasteko Frantzia mailan eta Ipar Euskal Herrian, Israelen politika salatzen duen mugimendu oro eta proiektu sionista salatzen duen mugimendu oro antisemitismoari lotzen dela. Eta hori gezur bat da, eta hori biziki ongi azaldu daukute. Il faut continuer de parler, il faut continuer d'avoir le courage et mettre les mots à sa place. On n'est pas antisémiste. Ce qui se passe en Palestine. Gertatzen ari dena kontatzen jarraitu behar dugu, ausardiaz eta dagozkien hitzak erabiliz. Ez gara antisemitak, Palestinan gertatzen dena da antisemita. Genozidio bat gauzatzen ari direlako herri semita baten aurka, arma israeldarrekin. Ez dira hitz guztiak nahasi behar, juduak, antisemitak ez. Ez gara antisemitak, bakea nahi dugu, bakea Palestinarentzat. On fait appel à la paix et on est pour la paix. Ce que moi je souhaite de juste comme la paix pour mon peuple palestinien. Jendetzak hartu du parte Palestinaren egoeraz, jakin minez, gurean hainoikoak ez diren zuzeneko lekukotasunak entzunez. Palestina askatzearen borrokaren zentzuaz ere aritu dira tailerretan, hemendik eraiki daitezkeen elkartasun konkretuak aipatuz. Etekin guztiak Adamik elkartera bideratuko dira, hori dena Palestinak preso politikoen sustenguzko elkarte bat. Pinguotxinak ere izan du tartea zenbait testatuk zein erakundek nazioarteko komunitatean duten irudia garbitzeko LGTBI komunitatea erabiltzen ohi dutela salatzeko. Parisen biziren palestinar guira da Hamza Abu Hamdia ekintzailea. On instrumentalise nos identités LGBT. Gure identitate LGTBA instrumentalizatzen dute, baita gure identitatea, historia eta sufrimendu judua, sionismoa eta kolonialismoarekin jarraitzeko, eta ez dugu utziko. On va plus laisser faire, voilà, on est là. Palestinarrei ahotsa emateko egun oparoa, musikarekin amaitu dute, eta guk Ramzi Aburutuan musikari eta kompositore palestinarraren musikarekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok, bihar arte.